gure tarte honekin. Goizerokoaren lehenengo orduan gaude, osteguna dugu, goizeko 10:28 minutu, eta tarte hau sustatuko lagunekin bat egiten dugu, tarte honetan, eta halaxe da, irrati bidez eta Twitch bidez, Luisio Fernandez dugu, egunon, Luisio. Egunon, bai. Zer moduz? Bueno, gaur Twitchetik ikusten nautenek etxe bateko ingurunean aurkituko naute, telelan eguna tokatu da, eta baina, bueno, pues bulegotik bezalaxe, teknologiak laguntzen digu. Hori da, eta teknologia euskara azken albisteak, sustatuna aurkituko ditugun azken albisteak, hementxe partekatzen ditugu, eta gaurkoan halaxe da, ez? Prest dituzu gaurkorako ere albistetxoak? Bai, eta kontu bat, albiste txar moduko batekin gabiltza. Bai. Komentatu genuen, orain dela 2 hilabete, edo hilabete eta piku, bertsolaritza zela eta nola bertsolarien izenak bilatuta jendeak nonbaiten, Wikipedian emaitzak gehiago lortzen zituzten gaztelerazko horriek, bertsolari finalisten gaztelerazko horriek, euskarazkoek baino. Hori da. Eta komentatu genuen nola parte bat arazo horrena izan ziteken euskaraz ez ditugula konfiguratuta ordenagailuak, eta egiazki hala da, erabiltzaile gehienok ari gara gure ordenagailuetan, euskaraz ari garenean ere, gaztelerazko edo erderazko konfigurazio batekin. Baina ez da hori bakarrik kontua. Aldi berean, abenduan eta Katalunia, euskarazko Wikipedian ere konturatuta zeuden, joera batez, eta Katalunian ere errepatu zioten, eta da, Wikipedia, katalanezko edo euskarazko Wikipediako emaitzak, nabarmendu agertzetik behera jaitsi ziala, eta gaztelerazko emaitzak gora gautik agertzen ziala. Demagun mundu neutral baten Googleen emaitza sisteman ala beharko luke akaso. Baina baldin eta zuk katalanez bilatzen baldin baduzu, ordenagailua katalanez daukazula, edo euskaraz baldin badaukazu, emaitza errelevantea eta lehenengo agertu beharko litzatekena, euskarazko izango zen, ez dago zertan behera jaitsi beharrik. Eta hori hasi da gertatzen iaztik, eta ondorioz, besteak beste, Wikipediak artikuluan kontatu dugu, atzo publikatu artikuluan, euskarazko Wikipediaren bisitak 130 jaitsi dira, eta arrazoi nagusia izan daiteke hau, Googleek pixuak kendu diela, espainola jartzen duela gainetik, nahiz eta euskarazko edukia bilatu, nahi izan, eta ikusten duzunean, emaitzen horria, lehenengoan klikatzen duzu. Adibide batera joango gara, partekatuko dut, anoa, Bai. Hau esplikatuko diegu zerbait bilatu, ez aurrekon bertsolaritzakokin, ez? Izena bat bilatzen duzula? Gaur beste ariketatxo bat egingo dugu, utzi da zu erakusten. Twitchetik ikusiko dute, eta irratetik ere esplikatu ahal izango dugu. Hor dugu Googleen bilatzailea, eta ikusten duzun bezala, euskeraz dauzkat Google bilaketa, eta baietz lehenengoan fotoi famatu bat, orain dela ia 20 urte euskaratu zena, eta hor dago. Eta gainera dauzkat beste aukera batzuk esaten dit. Hizkuntza hauetan dago erabilgarri, espainol, katala, galego. Konforme, nik ondo iruditzen zait, ez? Eta nahi dut euskaraz, eta hemendikan egingo dut bilaketa, eta bilatuko dut JFK bezalako termino bat. Uste dut badakigula zinuen, baina bilaketari emango diot, aber zer dan. Eta gogoratuko duguzu, euskaraz erabiltzen duzula nabigatzailea. Sakatu diot, eta JFK da John Fitzgerald Kennedy, Estatu Batuetako presidente izana. Eta emaitza horriak alde batean euskarazko lehiotxo bat erakusten dit, John Fitzgerald Kennedy Estatu Batuetako presidente izan zen, baina nagusia. Urrenkera horri, Googleko urrenkera ezagutzen duguna, goiti berako interfaze zuri eta garri horretan, lehenengoa da John F. Kennedy Wikipedia la enciclopedia libre. Eta bigarrena JFK pelikula.
Pelikula. Izan zala, izen buru horrekin, Oliver Stonek egindakoa. Baina, kontua da, bi emaitza hauek, euskeraz, daudela. Wikipedian ere, zergatik ematen ditela. Lehen, JFK bilatu ezkero euskeraz, pentsatzen dugu, uste dugu gehiago euskerazko emaitza eman barko ligukela. Bueno, katalanez ere, berdin gertatzen da, atzera begiratu ezkero ere, gainera, hemen dago botoi hori, famosoa gutxi erabiltzen dugu, baina JFK jarri eta baietz lehenengoan, sakatzen baldin badut, baietz lehenengoan espainola zagertu. Efectivamente. Baietz lehenengoan ez. Ez, lehenengoan ez. Lehenengoan nahi dut euskarazko emaitza, eta izatez, guzi ezagut, Donostia bezalako hiri bat, Donostia, Google bilaketa, bueno, lehenengo udala ematen dit. Vale. Baina udalaren gaztelerako horria ematen dit lehenengo. Eta gero, bigarren blokea, Wikipedia. Baina bigarren blokearen lehenengo aukera da San Sebastián. Ez du jartzen ez da Donostia ere tituluan, ze Wikipedia, espainolezko Wikipedian, espainolezko toponimoak lehenesten dira, gero esplikatuko du izen ofiziala dela eta beste, baina, bueno, San Sebastián jartzen du, eta hori eskaintzen digu, nik euskarazko konfigurazioarekin deskribatzeagatik jendeak hau ere galdetu du, irudiak, maps ez dago euskaratuta, baina bideoak, gehiago, tresnak ere, garai guztietakoak, emaitza guztiak, ez daukat euskara hizkuntzen araberako murrizketa bat ere, hau ere zer izango zen importantea. Bueno, honekin gora berak gabiltza. Eta, bueno, pues, erakusiko dizuet, hemen bertan, uste dut, sustatura joango naiz, eta, bueno, katalanek guk baino zahata gehiago atara dute kontu honekin, eta... Beraiekin harremanetan jarri dira? Bueno, Google bidez mezu batzuk eta bidalitzi diete, eta, bueno, Googleek behintzat erantzun du. Erantzun du inglesezko elkarrizketa batean, hango teknofilo batzuei erantzun die, ulertzen dugu ze kezka daukazuen hizkuntza jakin baten bilaketarekin, ikertzen ari gara, ikusiko dugu. Intentzioa badaukagu. Bueno, bonondate honeko mezu bat, eta, bueno, nik sustatuko artikuloa hain ezertzen, eta, bueno, hemen erantzun bat ere egon da, juten baldin banaiz bertara, nik neuk ere idatzi nuen horretara, Googleen ze horretara eta esanien ingelesez, esanien mesedez euskal erabiltzaileak ere kezkatuta gaude, ze artikulu batzuk ere agertu dira, sustatun bertan ere bai, noski. Eta ez bakarrik katalanean fijatu zaitezte, gainerako hizkuntzak ere sartu itzazue ikerketaren ekuazio horretan. Eta erantzun didate, yes, we are looking into languages overall. Bueno, hizkuntza guztien kasua begiratzen ari gara. Begiratzen ari gara. Bueno, eta, bueno, itzultzen gara irudian geure kontura. Bueno, pues, esperantza horrekin geratzen gara. Bueno. Esperantza horrekin geratzen gara, baina hau bastante larria da, pentsa. Euskarazko Wikipedia hitz egin dugu, joan dan orain dela 3 hilabete, 400.000 orrialdetara iritsi izan, kalitatean daukan izan duen igoera ere komentatu izan dugu, eta hala ere, trafikoaren jeitsiera 30%koa, ez da logikoa, eta da, jentea, euskaldunak bilatzen du Donostia, Wikipedia Donostia, lehenengo. Eta San Sebastianen sartzen dira. Hori da. Eta hau, bilatzailearen ikuspuntutik, Googleen gidalerroetara, edo berak eman dituen esplikazioetara juten bazara, irizpietako bada, hizkuntza batean egindako eskerari hizkuntza horretan erantzun. Orduan, orain arte alaxe pentsatzen genuen zala, bueno, gutxi gora bera. Gauza batzutan behintzat, bai. Eta euskarazko interfazeak eta gauzak ezertzen, bai, Gmail bilatzailea, YouTube, Google,
Gemaile bilatzailea ez, gemail da e-posta zerbitzu hori, gauza horiek euskara duta, bastante txukun dauzka Googleek, eta orduan honetan, eta printzipio horri behiratuta, nik euskeraz eskatu, peidazu euskeraz, edo katalanez, edo espainolez ere bai, baina bueno, bilatu ezkero, esaldi bat, erreza, sustatu eta segure irratiaren emanaldia, bilatu ezkero hori Googleen, bueno, euskarazko esaldi badat, horraz gaitu espainolera bialtuko, baina termino soilak bilatzen ditugunean, nik fizika, Donostia, oporretara joan nahi duzu Berlinera, Berlin bilatzen duzu, eta ematen dizuna, euskaraz bilatu arren, euskarazko terminoak dira, pues gaizki gabiltza. Eta aurrekoan esaten genduen, ez? Erabiltzailea konstiente izan behar dela, aukeraketa egiten duen ere. Hori ere bai, baina... Baina kasu honetan, ez du aukerarik ematen. Gainera, mugikorrean oraindik eta errezago, ze mugikorreko pantailan apenas ikusten duzu emaitza bat, ezta? Nola estututa dagoen pantaila, Donostia bilatu, eta... San Sebastián... Automatiko, lehenengo klikera zoaz, orduan, eta guzti dute web trafikoa gehiago dela, ja mugikorrez PC-tik baino, dudari gabe, orduan, kontu horretan gaude. En fin, kontua da, hizkuntza batek, eta hizkuntza gutxitu batek, zenbat jokatzen, zelako arazoak dauzkan multinazional batek hartu dezaken erabaki tekniko baten azpian zelako dependentzia dagoen. Horretaz, hausnartzeko aukera ere izan daiteke hau. Beste saio baterako ematen du. Bueno, honek ematen du, tertulia baten jarri hola, eta pentsa. Jardunaldi batzu betetzeko. Antolatu, joango naiz. Hori, euskagun milaka ikusle egon behi da pena. Antolatu, jardunaldi eta joango gara. Eta egingo dugu horren ingurua. Luisio, bueno, albiste... Boixe, esan duzu, ez? Pixkat txarra. Bueno, pipilian dago, Eta pixkat konstiente... Gure bandera ere katalana dara mate, eta nola gehiago dian, bueno, esperantzatxo bat hortik. Bueno, bai. Primeran, horixe aipatuta, honek jarraipena izango du, seguruena izango dugula honen berri. Ez pala konpontzen ere itxein barko da, eta konpontzen bada ere, aipatuko dugu, zuzena izango zaneta. Eta, hoxe, Google-etikan noragoaz, nora egingo dugu salto edo zer aurkeztu dugu, hurrengo albistean? Itz arraro batera, bookworm. Bueno. Book bai, ados. Book liburua inglesez, eta gero V bikoitza Y-koa, RM. Hori apuntatu, irratetik entzun duzuenok, bookworm, eta Twitchetik erakutsi egingo dut berriro ere. Minutu pare batean azaldu aurretik. Bueno, hemen, orain, erakusten nahi naiz, sustatu egin dugune albistea. Eta zer da bookworm da, igual akaso ezagunagoa egingo zaie batzuei Goodreads. Dala, zerbitzu bat Amazonena, bueno, Amazonek erosi egin zuen, liburua komentatzen dirana. Batez ere erdara handietan, baina, bueno, jenteak referentzia baldin baukazu, asaiakera edo eleberri bat, erdaraz dagoena, euskarazko batzuk ere egon daitezke hor, baina, bueno, euskarazko liburuen jarraipenerako armi-armak daukan kritikeren eroteka komeni da, gehiago. Nire iritzez, bitzat jasotzeko. Baina, nazioarteko liburu gintzarako, Goodreads ona da, baina sortu da beste, bueno, badago, orain deskubritu nik, eta artikulua egin dugu, eta da, fedibertsoa esaten dan, bueno, hau beste jardunaldi baterako gaia da. Ze kontzeptua hola labur esan da. Elkarrekin lotzen diren aplikazioen mundu bat dago, librea, Twitter dan bezala zentralizatua, eta gero daude Mastodonien nodoak, Goodreads, Amazon dala zentralizatutako gauza bat,
eta inguruan daude, liburuak komentatzeko tresna horietako batzuk. Eta sare soziale bat izango zen. Hori da, eta sartuko gara batean, eta hau da, ikusiko dugu, erabiltzaile batek Wikir sozial delako tresna honetan zer daukan, miren delako euskaldun bat, eta 306 liburu dauzka irakurrita, badabil, ez ditudanak aste betean irakurri, denboratxo badabil hemen bere liburuak apuntatzen. Entzulei esango diogu, alde baten agertzen dela, irakurritako liburuak, pendiente dituen liburu horiek. Hori da, eta ja batzuk abandonatutakoak ere, bai. Eta gauza batzuk euskaraz daude, une honetan irakurtzen, irakurrita, eta beste bat, stop reading. Hori ez dago euskaratuta, baina, bueno, tresna nola librea dan, jun ezkero errepositorio batera, eta kolaboratu ezkero ere euskaratu daiteke. Eta mirenen ze horretan ikusten dugu, azkenengo liburua komentatu duena, da inglesezko liburua, Celeste Eng izeneko idazle batena, ez dut ezagutzen, baina berak izenburu inglesezkoa da, baina irakurtzaile honek euskaraz komentatu du, liburu irakurtzen bezain beste, ia gotzatu du telesaila ikusten, telesaila bat ere omen dago. Eta orduan, juten bagara honetara, ikusiko dugu mirenen komentarioa, baina baita ere, okerrezpanago, beste batzuenak ere bai, eta kasu honetan inglesezko iruzkinak gehiago gehitzen dira, eta bueno, pues, liburuen komentarioko tresna bat. Ikusteagatik euskarazko iruzkinak ere badaudela, joango naiz atzera, eta hau da, orain sartu naiz Wikir izeneko honetan, baina nik ezagutu duen beste erabiltzaile bat, ekarri nauena ezagutzen dudalako honet pertsonalki, eta ekarri nauena ni tresna honetara eta probatzera, da Jokin Pedreño izeneko lagun bat, eta beste instantzia batean, Bukrastinatin izeneko instantzia batean, beste webgune bat da, ez? Ez dauk ezer ikusi. Hori da, honek ere, bueno, pues oin dela irakurriak 26 dauzka apuntauta, eta irakurtzen ari naiz bat dabil, Brandon Sanderson zeakin, baina ikusteagatik bere azkenengo komendietako bat minan. Ametsar zailu zen liburua Ibrahima Balde Ginearrarekin batera idatzitakoa, eta basartu gaitezke minanen zerean, eta, bueno, pues, momentuz minanek eta aplikazio honetan irakurle bat eukidu, euskarazko irakurle gehiago ere baditu, baina Jokinek esaten du itxi gabe, 5 izar eman dizkio, guztiz gomendagarria, eta, bueno, Ametsar zailuz klikatzen baldin badugu, autorearen izena, segurazki, agertzen zaigu, hau bera, hau bakarra, baina bilaketa bidez, bueno, ez dakit Ametsar zailuz, liburu askoz gehiago dauzkan, baina nik zertatik, euskal autore bat jarriko du, Jason Osoro idazlea, adibidez. Igual ez du inok komentatu oraindik plataforma honetan Jasoneren libururik, baina emango dio denbora pixkat, zare federatu bat nola dan, denbora behar du, funtzionatu dezala, mesedez funtzionatu ezazu. Bai, badatoz. Elgoi barko baserriak, min barra arrosa, tentazioak, eta, bueno, zenbait liburu hartu eta ekartzen alditut, eta orduan, liburu bat irakurtzen ari banaiz, ez daukat fitxa osoa zertu beharri, bilaketa baten bidez, naiz eta oinarte ez duen inok komentatu, hortxe dago, eta, bueno, orain ez du gehituko, ze el nabil, Jasone Osoro, respeto guztiekin, nabil zure libururik irakurtzen honetan, beste zerbaitekin nabil, baina, bueno, gehitu nezakeen. Eta, bueno, geldituko dut hau, eta, bueno, pues gauko gaiak, Googleko problemak, eta ero, bueno, tresna bat, erabilgarri, zertarako balio du. Bueno, ze irakurri duzun, esateko, Bai, konpartitzeko, sare sozial bat bezala, ez? Partekatzeko, konpartitzeko, euskaraz partekatu daitekela. Baita, nik inglesezko liburu bat bukatu dut ja, urtarri honetan, eta egin diot, iruzkin txiki bat inglesez, baina euskaraz ere bai beste bat. Aukera hori badagoelako. Gonbidapen bezala. Eta orduan nik, bueno, gauza hau probatzen ditu datutan, sustaturako artikula egiteko, baina gero gustatu dizit, eta erabaki dut 2023ko liburuak behintzat, hemen apuntatzea, eta espero dut
bi baino gehiago. Bueno, gustatzen zait irakurtzea, eta ez dakit, dozena bat, hilean bat, nik uste dut hori baino gehiago irakurriko dudala, baina nago seguru eren irakurleen maila zelandan, baina urtea bukatzen danean hor aukiko dut argazki bat, ikasi egingo dugu urte bukaeran berriz ere berreskuratuko dugu. Gusto ditudan norbaitek esango du, zera, hau, zitxorake irakurtzen ditun, gauza hiperintelektual. Bueno, ikusiko dugu. Nere helburu bezala, 2023an, bukrastinatin delako tresna honetan, eta izen haue komplikatuak apuntatu ez dituna entzako, sustatura joan, eta gore, lehenengo albistea ez dago, baina urrenkera horretan, laugarrena, bosgarrena, hortxe dago, liburu komentarioen kontu hau. Bai, apuntatuta, gomendio hau ere, entzulei luzatuta, hoxe parte hartzeko eta konpartitzeko. Eta, Luisio, minutu bat, eskerrik asko. Datorren aste arte. Ez dugu esan, baina astelenean egunean behin berriro hasten da. Igual hori komentatuko. Bai. Prestatu taldeak eta Wikipedia errepasatze da. Bai. Bueno, azken albiste honekin geratzen gara, Luisio, mila esker. Igual ostegunean gaur sortzi hitz egingo dugu aber nola abiatzen den aplikazio denboraldi berria. Oso ondo. Mila esker, Luisio, ondo izan. Agur.